Denon lana da, etorkizuneko belaunaldiei gure ganaino iritsi den legatu historiko eta artistikoa baldintzarik onenetan transmititzea. La Caixa gizarte ekintza, Nafarroako Kutxa Fundazioa, Iruñea Tuterako Artzapezpikutza eta Nafarroako Gobernua elkarrekin ari dira Iruñeko Andre Mariaren katedraleko klaustroa zahar berritzen Nafarroako ondar historikoaren kontserbaziorako fundazioaren bidez. Obrak 2016an hasi ziren eta 2020 arte luzatuko dira. Aldez aurretiko azterketek. Saiakuntza kimikoek. Garbiketan aplikatutako azken teknologiek. Zahar berritze eta birjartze lanek. Arrobi lanek. Disziplina anitzeko proiektua eratzen dute, egiturazko elementuei nahiz elementu apaingarriei zuzendutakoa, eta gure kultura ondareko monumentu garrantzitsuenetako bat babestea du xede. Gainera, bisita gidatuen plan batek aukera ematen die herritarrei obren egoera eta evoluzioa in situ bisitatzeko. Nafarroako ondareko harribitxietako bati guintasuna ematea, gizarte osoa inplikatzea eskatzen duen zeregina da.